Neurritegia Ernai burutuko duen bigarren kongresu prozesua da eta hau herriz herri eta oso antolatuko dugu. Horretarako ezinbestekoa da gaur egun militante ez diren kideen parte hartzea, horrela bakarrik lortuko dugulako gazte antolakundea indartu eta eraginkortzea, prozesu ireki eta zabal baten bitartez. Disparar al aire sin tirar misiles, sin tener que matar gente usando proyectiles. La guerra la peleamos sin usar fusiles, de bloque en bloque como los albañiles. Han tratado de pararnos un par de vaqueros, pero ya está construido el hormiguero. Somos muchos hermanos. Erraiden sorreran definituriko gazte estrategiaren lehenengo fasea bukatuta, oraingoan jauzi kualitatibo bat eman eta bigarren faseari ekitea dagokigu. Horretarako kongresuan, hiru izango dira jorratuko ditugun gai nagusiak. Azteko, Ezker Abertzaleko antolakunde bezala, abian prozesuaren ondorioa gure erakarriko ditugu. Hau da, herri honetan prozesu independentista bat martxan jarriko badugu, bide horretan gazteok ze ekarpen egin dezakegun, aztertu beharko dugu. Bestetik, fase aldak eta jauzi kualitatibo eta sari garela, ezinbestean gazte estrategiaren eguneratzeak bere tokia izango du eztabaidan. Eta azkenik, gure eguneroko jarduna eraginkortzeko, Ernaiden antolakuntza eredu eta funtzioetaz hausnartuko dugu. Pasaden urrian, Gernikan Inurritegi prozesua aurkeztu zenetik, ponentzia osatzeko tartea ireki zen. Ponentzia horiek, urtarrilaren 23an egingo dira publiko. Eta hain zuzen, urtarrilaren 23 arte, daukago epea izena eman analizateko prozesuan parte hartzeko. Egun horretatik aurrera, abiatuko da tartea, ponentzia horiek osatu eta hobetzeko, bat baino gehiago egotekotan ponentzia egokien aukeratzeko, eta baina aukeratuta, horri ekarpenak egin analizateko. Guztion ekarpenekin prozesua osatu ostean, apirilan kongresuarekin amaiera emango dio. No te arde la quemazón de la picada, la sientes más tarde. Aunque tengas botas, baquetas y sombrero, hay muchas hormigas y pocos vaqueros. Los humildes se comieron a los nobles. Para el 2020 vamos a hacer el doble. Aquí no hay racismo, no se trata de raza. Si trabajo aquí, pues aquí tengo mi casa. Ser imparcial, de eso es que se trata. Hay que compartir los dulces de la piñata. Ahora si el vaquero no... Esandako guztiagatik animatzen zaituztegu kongresu prozesuan parte hartzera, baina ez ahaztu eguneroko borroka zeraikiko dugula Inurritegia. Mismo tiempo sobre nuestra unidad no debe haber preguntas frente al peligro, las hormigas mueren juntas. Tú quieres guerra, tú quieres guerra, tú quieres guerra.